Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu matrizeak. Matrizeak zenbakiez osatutako egitura batzuk dira. Bai zutabetan eta errenkadetan edo ilaretan antolatuta daudenak. Kasu horretan, hemen ikusten dugu matrize bat bi zutabe eta bi ilara dituenak. Bat, bi lehenengo ilaran eta hiru bi bigarren ilaran. Beraz da, bi bider biko matrize bat. Bi zutabe eta bi ilara dituelako. Kasu honetan daukagu hiru zutabe eta hiru ilara. Beraz da hiru bider hiruko matrize bat. Eta gainera matrize hauek dira karratuak. Matrize eta ilara kopurua berdinak direlako. Beste matrize mota batzuk daude ere bai, izan daitezkenak errenkada matrizeak edo zutabe matrizeak. Errenkada matrizeak bakarrik daukate ilara bat, eta zutabe matrizeek bakarrik daukate zutabe bat. Lehenengo kasuan, errenkada matrizea da bat bider hirukoa, eta bigarren adibidean da hiru bider batekoa. Hiru ilara eta zutabe bat. Bestalde daukagu matrize berezi batzuk. Bat deitzen dena identitate matrizea. Identitate matrizeak dauka diagonal nagusian bat zenbakiak. Hemen bi bider biko matrize honetan, identitate matrize honetan, bi bateko ditugu diagonal nagusian eta bi zeroko diagonal bigarren mailakoan. Hemen, hiru bider hiruko matrize honetan, diagonal nagusian dauzkagu hiru bateko. Eta beste zenbakiak izango dira zeroak. Bai? Identitate matrizeak beti diagonal nagusiak dauzka batekoak eta beste zenbaki guztiak izango dira zerokoak. Horregatik, zerokoak baldin baditugu bai diagonal nagusiaren bi aldeetan, matrizeak deitzen dira diagonal matrizeak. Eta baldin dauzkate bakarrik zerokoak diagonalaren alde batean bakarrik eta bestean ez, orduan matrize horiek dira triangeluarrak. Horrez gainera, dauzkagu ere bai matrize irauliak. Matrize irauliek izango dute hasierako matrizearen zenbaki berdinak, baina beste era batean antolatuta. Matrize iraulia adierazten da A ber T bezala. A ber T. Eta ikusten dezute, adibidez hemen, A matrizea da bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, beraz, bat, bi, hiru errenkada, jarriko dugu, bat, bi, hiru, zutabe bezala. Bigarren errenkada, lau, bost, sei, jarriko dugu, bigarren zutabean, lau, bost, sei, eta zazpi, zortzi, bederatzi, ilaran daudenak jarriko ditugu zutabean zazpi, zortzi, bederatzi. Bale? Hau da matrizei buruz jakin behar dezutena.